Hain artian izan du naiz, aitona zure nagusi, errenta txintxo pagatu dezu zere kapoi eta guzi. Zu baino gizon humilaguak ez ditut asko ikusi, orain etxea saltzera guaz nahi bazen duke erosi. 80 euro zuen errenta etxiak orain artian, zedorrek ala pagatu dezu 50 urtian. Lenguan bertan gelditutzia ez da neretzat kaltian, 5.000 euro balio ditu ia konpondu gaitian. Zer familia izan du degun jauna nahi aldua ditu, 12 aurren aita naiz nita semiak 10 baditu. Lan egiteko inor gutxita mailan ezin kabitu, baneukakenun empleatua 5.000 euro banitu. Hau adituta beste aldera bueltatu zan nagusia, esanaz nik zer kulpada dukat zukume asko hazila. Ez dezu asko istimatzenik egin dizutan grazia, zuek hartu nahi ez badezute bada zeinek erosia. Azien dazta lan erremintaz bagen edukan indarra, haiekin ere ez dugu orain oso alderdi ederra. 7 balio luteken gauzak 5 eman biharra, hau pentsatzian etortzen zaigu begietara negarra. Precisamente aldegin behar baserri edo kalera, norbaiti egin biharko zaio bizilekuen galdera. Esplikatuaz nola izan dan familiaren galera, gure jainkuak nahi duen arte nunbait mantenduko algera. Esplikatuaz nola izan dan familiaren galera, gure jainkuak nahi duen arte nunbait mantenduko algera.